Nafarroako euskalgintzaren eta hezkuntza komunitatearen ordezkaritza askotarikoa, hau da, Nafarroako gizartearen ordezkaritza zabala, elkartu gara gaur hemen, zuen seme-alabak eskolaratzeko unean zaudeten gurasoei euskerazko ereduetan matrikulatu ditzazuela eskatzeko. Izan ere, aurrei euskera ematea haietako bakoitza pertsona eta herritar gisa aberastea da. Kultur unibertso oso baterako atea irekitzea. Eleaniztasunerako gaitasuna indartzea. Nafarroako berezko hizkuntzaren jabe egitea. Etorkizunean herritar osoagoa izateko bidea eskaintzea. Euskarazko ereduek euskara, gaztelania eta hizkuntza gehiagoren jabe izango diren ikasleak sortzen dituzte. Harremanak zabaltzeko bidea ematen dute. Trebakuntza eta aukera profesionalak areagotzeko modua dira. Garapen pertsonalean sakontzekoa. Nafarroaren osotasuna jasotzeko giltza. Azken batean, euskarazko ereduek etorkizuneko ateak eta aukera berriak irekitzen dizkiete aurrei. Baina baita ere, egungo umeei euskara ematea gizarte gisa dugun amankomuneko etorkizuna hobetzeko bidea da. Hasteko, kinkalarrian den euskarari, Nafarroako berezko hizkuntzari etorkizuna bermatzea, pizkunde berri baterako hazia landatzea. Era berean, Nafar guztien hizkuntza eskubideak errespetatzeko eta betetzeko oinarriak jartzea ere bada. Hizkuntzen auzia arrakalarako bide izan dadin eragotzi eta gizarte kohesioa indartzeko modua, justizia sozialean aurrera egitekoa, eta beraz, bizikidetzan eta demokratizazioan sakontzekoa. Ez dezagun ahaztu, azken ikerketen arabera, Nafarroan handia dela euskararen normalizazioaren aldeko adostasun soziala. Horrenbestez, gure seme-alabei euskara ematea, etorkizun hobe bat elikatzea da. Are eta gehiago, gaur egun mundu osoan nagusitzen ari den testuinguru bortitzean. Izan ere, indartzen ari den olatu erreakzionarioaren parte da, beste hainbat kolektibo zapalduren aurka bezala, hizkuntza minorizatuen eta hiztun komunitate minorizatuen aurka egitea. Olatu erreakzionario hori hizkuntza hegemonikoak indartzera dator, beste supremazismo batzuekin batera, hizkuntza supremazismoa sendotzera. Olatu horren aurka egiteko tresna indartsua dugu euskara. Tokikoaren, komunitatearen, aniztasunaren, askatasunaren, justiziaren eta bizikidetzaren alde egitea den heinean. Gure seme-alabei euskara ematea mundu bizigarriago baten alde egitea da. Hau guztia esanik, ez dugu ahaztu nahi zoritxarrez, oraindik ere, Nafarroako leku askotan seme-alabei euskara emateko hautua egitea zailtasunez beteriko bide bat dela gurasoentzat. Askotan etsigarria. Horregatik, dei berezi bat egin nahi diogu Nafarroako gobernuari euskarazko ereduei bide emateko trabak ezarri ordez. Trabak ezarri ordez, erraztasunak eskaintzeko. Eta are, euskarazko ereduen bultzatzaile izan dadin ikasle nafar guztiek euskararen oinarrizko ezagutza eskuratzea bermatua izan dezaten. Halaber, eskaera indar politikoei euskarazko ereduen eskaintza aldian aldiko negoziazio politikoetatik atera eta Nafarroako hezkuntza sistemak berak proposatu eta bultzatutako egiturazko aukera izan dadin. Baina matrikulazioa abiatzear den honetan, gonbidapen berezia gurasoei. Eman euskara zuen ondorengoei. Haietako bakoitzaren etorkizun eta ongizate pertsonalaren alde jakina. Eta aldi berean, etorkizuneko Nafarroa eta mundu hobe baten alde. Matrikulatu euskaraz, etorkizuna hazi euskaraz.